beste herri askotan bezala, iaz, Getxon lagun artean elkartu ginen eta astero batzarrak izan duguz, prestatzeko egin behar zen, iaz egin behar zen katea eta aurtengo jaialdian. Eta Gabonetatik aurrera izan dugu lan berezi batzuk, sarrerak sartzeko, oilarak prestatzeko, marbosteko eta danetariko lanak. Baita ere kartelak ipintzeko, asteburu bakoitzean, eta gazte eta zaren artean, puntuko puntu gara. Eta gero gaurko eguna, hasi gitarra saltzen Andorik izan duen moduan, eta hasieran ez da oso ondo joan gauza, baina ematen du astean zehar gauzak asko betu direla, eta aste honetan batzar bat egin dugu, ja pixka danak antolatzeko, eta gaur goizo zazpiterretan etorri gara hona batzuk, katzo arratsaldean prestatzeko ontzien lanean, eta jarri izan ditugu kartel lanak, banderin lanak, eta zer egitxe gehiago, baina gaur disfrutatzera. Guk ez dugu Samamesen lanik beharrik gaur, txosna bakarrik, geroaren alean, eta bihartik aurrera aurretik indako lan guztia indako bat reflexionatu, zein dugun txarto, ezin dugun ondo. Hori da, eta gu jarraituko dugu batzarrak egiten, zen datorren urtera begira ere zerbait gehiago prestatu beharko dugu, eta gaude artean borondate desberdinak ehuntzeko lana zerekin handia dago herritar guztien artean, eta hori ere sakontzen joan beharko dugu. Eta baita ere, arratsaldera begira, gaurko jaialdi hau ondo amaitzeko Samamesen ekitaldia oraindik ez dakigu zertan izango da, baina ni pentsatu dut, hainbeste jenteren artean oso politak hartuko da.